Ez daukat unibertsoa ikusteko beharrik gauza txikien tipilapa maitatzeko. Ez da urrutira bidaiatu. Gauza handizei erreparatzean, erraztasunez kikiltzen naiz, badakizu. Naiz eta txikiek min gehiago egin. Gaur, bat-batean, bihotza tinkatu inzait ordu biak aldera. Zurekin amestu dut. Arratz hartan agertu zara, hainbeste entzuten genuen abesti hura txistukatzen. Dutxa epel dago. Gustora jolastuko nuke gaur ere zurekin, berriz metro karratu honetan. Balkoira irten eta bizitan etorri zinen lehen aldia gogoratu dut. Soineko beltzura baino zure hanka finak ikusi nituen lehenengo autobusetik jeistean. Oraindik batzutan eta urtean behin ezpa hor agertzen zarela imaginatzen dut. Goxo, lirain, xume. Popo, kotxeak. Liliek hor jarraitzen dute, gorri, hotz. Juanita ere ikusten dut egunero, ordu berberean, soineko ura jetzita. Gogoan alduzu, parranda politia Gernikakoa. Kafe hartu eta urrup! Hainbeste gustatzen zitzaizun azokara hurbildu naiz lehenengoz. Tomateak eta piperrak. Intxaurrak, gazta. Babarrunak eta ogia azkenengoz. Hene, ¿cuánto tiempo, Gabriel? Esan dio emakume batek, gizon bati. Jakingo duzu egoera kaskarrean gaudela hemendik. Gauzak ez ditugu ondo egin eta. Urduritzen hasi naiz. Kurrikuluna txukundu beharra daukat, 7. Eta erantzun gaioa irteten bada? Mertxek oraintziak eman dizki zuretzako. Lagunak aurkitu ditut iturri ondoan jarrita, banku okel horretan. Eta hamaiketakoa haiekin egitea otu zait azbaldiko partez. Bat, bi, hiru, lau. Tortilla. Goxo. Ez. Bai. Hau berria da. Hilabete eskaz Mikelen lehengusua hil zela. Zebra bide batean auto batek eraman zuen aurretik. 21 urte zituen. Kotxea gidatzen denbora eman dut gaur ere. Bide bazterrak ongi ezagutzen ditut. Pinudia, mitxoletak azten direneko kurba. Hoietako asko zurekin lehenengoz. Gozokiak ere ez ditut ahaztu. Gorri, berde, hori, urdin. Maldan gora lehenengo. Hori, berde, urdin, gorri. Maldan behera, ondoren. Bazer honetara iritzi naiz gaur. Ezaguna duzu zuk ere. Pausuz pauzu errepika ditzaket egindako ibilbide berberak. Nik nahiago nuen udazkenian. Zuk berriz udaberrian, impresionistak bezala, koloretsu eta argi. Itsasoaz hitz egin genuen orduan.
zenbaki ez eta zubi ez. Lagun ere hori biltzen zen jolasean. Bihurri, gu bisok elkarraztantzen genuen bitartean. Beste batzutan horretarako denborarik ez. Zank. Bizikletaz ere egin genituen pare bat irteera. Orain garajean daude, geldi eta zahar. Paseo hura perfektua izango zen, mugikorrak amatatu izan bagenitu. Errekaren soinuak ekarri nago naino. Hor eta hor. Begiak itxi egin ditut. Buelta eman eta hotz geratu naiz. Hau ikusita, beldurrezko filmetako monstruak ere maitatuko zenituzke. Lainetuta segitzen du. Berunezko eta zurbil. Gaur, astelena da, naiz eta edozein egun izan ahal. Denborak, bere lana baino ez du egiten. Eguzkia, bihar ere mendi berberaren atzetik esnatuko da. Odoletan badago ere. Eta ni ezin naiz ohitu.